Aztegia zer dan azaldu aurretik, komeni da pixkate kokatzea, testu inguruan kokatzea proiektua, ezta? Eta esan behar dugu, 2018an Urkiola Landa Garapenak adostu ebala elikadura estrategi bat, alderdi politiko guztiok adostutako estrategia bat izan zen, eta hortik abiatuta hainbat lan hildo finkatu ziren. Batetik kulturan eragitea, merkaturatzea, ekoizpena, zikloa itxi eta ezagutza, ezta? Horrek 5 ildoak izan ziren nagusiki landu zirenak, eta logikoki sektorearekin batera landu beharrekoak, sare berriak sortzeko, proiektu berriak sortzeko. 2018an hasi ginen estrategiarekin, 2019an proiektuarekin pixkate jarraituz eta ikusirik sektorea maldan bera zijoala, egin gendun azterketa bat. Genekien azterketa egin aurretik egoera kaskarrean zegoela sektorea, ez zegoela belaunaldien berpiste bat, eta datuek eman zigun hor hemendik 10 urtera begire sektorea 150 baten desagertu egingo dela. Gutxi gora bera 140-150 baten. Orduan horri eutsi egin behar genion, eta hor erronka berriak sortu ziren, eta tartean Neus Moñorregaz hartuemunak izan genituen, eta ezagutu gendun Frantzian jada aztegiak martxan zeudela, espazio trestagrarioak edo deitzen direnak, eta hortik abiatuta planteatu gendun gurean, gure eskualdean, horrelako proiektu bat lantzea. 2020an, pixkat proiektuari hasiera eman genion, 20 eta 21 urte bitarte horietan, eta logikoki horre sortu zen taldetxo bat, asmatzeko gaur egun martxan daukogun aztegia. Horretarako logikoki be sektorearekin bate egin gendun, eta hor hainbat talde implikatu ziren, alde batetik nekazaritza eskola, sindikatuak, Bizkaiko Foru Aldundia be parte hartu eban, hasi eta ADR-ak. Tarte baten bebai Lehartibaiko eta Durangaldeko udalak be egon ziren. Aipatu izan dugun moduan, aztegi izango litzateke Durangaldeko nekazaritza testaren espazioa. Programa hori lantzeko espazioa. Eta programa horren helburu nagusia da nekazari berriak sektorean sartu ahal izatea, hori ahalbidetzea nolabait. Eta proiektuan finkatu zana zen nekazari gazteak aztegian sartu eta 3 urteko epealdian euren ikasketa prozesu hori lantzea, eta batez ere zera ekologikoan esperimentatzeko esperientzi bat izatea. Zer eskaintzen duen aztegiak, 3 euskarri edo eskaintzen ditu. Alde batetik euskarri fisikoa, espazioa bera, baratze ekologikoan ekoizteko eta merkaturatzeko lurrekin eta instalazioekin, hemen ikusten ditugun instalazio guzti hauekaz. Gero lege euskarri bat, estaldura sozial, laboral eta fiskalerako kontratazioekin, eta azkenik 3. euskarria litzateke tutoretza eta aholkularitza eta prestakuntza integral bat. Horiek lirateke eskaintzen diren 3 euskarriak. Azkenik pixkate aipatzea ze baldintza ezarri ziren ekintzaileak bertan sartu ahal izateko, ezta? Eta hor eskatzen gendun 150 orduko teorikoko gutxieneko gaitasun batzuk izatea, baratze ekologikoko esperientzia, idatzitako enpresa plantxo bat, eskualdean bizilekua izatea, eta lekua berez atonduta dago 2 pertsonentzako. Proiektu kolektibo lez ulertzen gendun landu behar zala, eta gero 35 urtetik beherakoa be izatea ekintzailea, eta ematen genion lehentasuna emakumeari ere, emakume be parte hartu esaten proiektuan, baina kasu honetan 2 mutil izan dire, sartu izan diranak proiektuan. Eta gure artean dugu horietako bat, Ander Zorriketa,
eta gero berak emongo dozkuz azalpenak edo zuek dituzuen galderak erantzuteko aukera bere bitartez izango dugu. Da proiektu bat azkenien ematen dutzuna aukerie zeure proiektu edo zuk buruan dekozun egitasmoa pizkate jorratzeko eta emototzuse apurtxo bat behar dozuzen materialak eta lekua. Eta purka-purka ikasten jutia da benetan ikasten den modua dela hemen etorri da arazo guztiei aurre egiteko modua bilatzen. Einbidana da lehenengo antolatu zer einbidan egunero, segurozu neukin urteko sasoi bakoitzien saltzeko, da gero horren arabera da eguraldiz apurtxo bat ikusita zelan datorren, lan batzuk edo beste batzuk jarri prioridadiek, da apurtxo bat hortan trebatu. Depende zenbat lan egin biozun, ordutegi bat, beste bat, edo biedana.